dietena zehazki bada txapitelan istilua gertatzen ari ziren bitartean udal plazara sartzen saiatu zela zirela banderolarekin eta sartzeko ba bidean topatzen zituzten lagunak edo erasotzea leporatzen diete zehazki. Irudiak dauzkate, telebistak ateratako irudiak lortu dituzte, horietatik fotogramak edo argazkiak atera dituzte, eta esaten dutenez, pertsona hauek argazkietan agertzen dira, ba, lako jarrerekin edo ez, erasotzeko jarrera horiekin. Eta zehazki leporatzen dietena da delito de desordenes públicos. Atxilotuek onartu dute udal plazan egon zirela, erakutsi dizkiete argazkiak, baino ez dute beraien burua ezagutu argazki horietan eta uko egin diote, bueno, ezetz esan dute galdetu dietenean aber erasoren batean edo parte hartu zuten edo, ezetz esan dute. Ez dutela, pos bai, pos beti bezala txupinazoetan ba, bultzakadak daudela eta bar, baino hori ez dela egia.